Jonan izeneko purtsilarenak ez zuen beraz eta egoera hartan munta handirik. Lehotxetara bidaliz gero, berehala joko zuen ura ere izurriak. Tortura maiko biraderari buelta pare bat gehiago eraginda ere, konponduta zegoen eskarekikoa. Ezen gorteko inorla larrituko. Gizon gabarenari ere ez alzaio bada barkatzen antorzin ardua egitan jaso izana, mailu kolpe bardar batez hiltzea, okertzea, azte gozkortua makilaka jo odol urtzagatzea, besteri zen ordea arazoa. Ziega balin bazen izurritearen abia, eta ez neukan bestela pentsaraziko zidan daturik. Izilean gorde beharra neukan angertatzen ari zena. Baina izurri beltzaena izilik gorde eta estaltzea lortzen ez banuen, nola saiestu erregek eta gorte gizonek eskatuko zizkidaten erantzunkizunak? Erroldaren iesa, Jonane, jotxetako matxinoak, borreburuaren izilbikidetza. Matazaren ari mutur guztiak eduki behar nituen eskuan. Ari haiekin, besteetan bezala, nire interesen neurriko soineko bat josin esan. Lehotxak zutxitu eta izurritea bere hartan itota ere, erresumako albisten zain bizi beharko nuen luzaz. Beste bazterren batean ere sortzen ote zen begirantzararrian. Ez nuen ikusten irten biderik. Lehotxetako matxino guztiak zuntzitu alazer gertatuko gelditu, bi aukerak nituen kaltegarri. Entzutez bakarrik ezagutzen nuen egoera izugarri bat imaginatu nuen. Milaka gorpuk iraztu bazterretan, zarratz jaleak hiri osoan, uso baketsuen lekuan. Ordu arte, eskerona erakutsi beste kezkarik izan ez zuten hiritar onberen matxina da, eta eraso etengabeak. Zer jango, zer edango, izurri betxetik nola libratuko.